Arratsaldeon ongi etorri aurtengo abenduko osoko bilkurara. Eta, hasiko dugu gaurko saioa. Lehenengo puntua da, aurreko batzareko alta onartzea, zaldi badakazuen zerbait zatekoa. Kontu txikitxo bat, Martzen da, ezta? Kontu txikitxo bat. Azkenengo parrafoen, ikintzen dagoenean comenta que realizaba otra factura de algo más de 8.000 euros, en cuyo concepto se indican retornos de trabajos de pintura de trinquetes. Porque tiene guardado una factura de 6.847 euros. Pues ya se hace. Me queda 6.847 euros. Vale, si el comenta tú. Vale, ipintzen dago actan, comenta otra factura de algo más de 8.000 euros. Hay que llevar por lo que una factura de 6.847 euros. Se hace se mate con. Bueno, cuando ahora, 6.000 eta 6.000 artean. Vale, factura aurrean, horren cantidad de 47. 6.847. Vale. Nire beste kontu bat ezeko zer ikusirik redakzioarekin, bakarrik aktarekin batera aktaren barruan gehitzen dire ekin ditugun adierazpenak eta onartzen ditugun gabien dokumentazioa. Uste dut, akta guztiak eta barruan. Baina hor falta mota dut, justo, errekatxoren inguruan egin nahitotza, dokumentu hori izagertzen nahi aktaren barruan. Bakarrik. Uste dut abartu bat zenatu. Jasotzen dizikarpen horrek, eta onartutzaten gotengo aldaketa horrek zabetuta. Orduan pasatzen gara horrengo puntura, Euskararen eguneko adierazpena. Gainera, batzorde buruak esalduko duzku erabiltzen dugu. Arratsaldeon, Euskararen egune abenduak 2an izan zen, eta pizkat berandu, baina Euskararen eguneko adierazpena batzordien hau betez onartu zena irakurriko da. Euskararen komunitatea etengabeak ekinean dabilen Euskararen eragile nagusia. Ari bat, beste bat eta beste bat. Ariak arien ganean eta ari guztiak elkarrekin zirikordatu sortzen da oihala. Talde lanaren fruitua. Zeregin horretan elkarlana da garrantzitsuena, danon ariak eta indarrak batzea oihal sendo eta koloretsu bat osatzeko. Ari bakoitzak badu bere izaera, bere kolorea, bere nortasuna. Batzuk lodiak izango dira eta beste batzuk meheak, batzuk gazteak eta beste batzuk zaharrak, baina lanen arteko batasunetik sortuko da oihala. Talde osoa berotuko, apainduko eta jantziko duen oihal ederra. Dano gara lantegi horretako artisauak, dano gara oihalaren euleak. Bakotxa bere erara, danok ari gara josten, hilbanatzen, ipingaiak josten. Dano gara Euskararen euleak, danok ari gara egungo lanarekin etorkizuna moldatzen. Zaharra da Euskararen oihala, herritar eta euskaltzale asko aritu dira, iraganean bere ariak eiotzen, eta beste hainbeste edo gehiago ari gara gaur egun lan bera egiten. Artisau batzuek euskera dute tresna, eta beste batzuek berriz beste hizkuntza batzuk. Horien ariekin ere josten baita gure oihala. Euskararen aldeko mugimendua inoiz ez da izango elebakarra. Euskera defendituz, hizkuntza guztiak defenditzen ditugu, dano garelako giza oihal handiaren ari eta koloreak. Euskararen aldeko ekimenak ez dira inoiz gelditu. Ekintzaile, bidegile eta lagunei esker. Euskarazko zein gaztelaniazko idazleak, sortzaileak, narratzaileak, kantariak, hizkuntzaren defendatzaileak. Horiek guztiak Euskararen etorkizuna osatzen duen katearen kate begiak izan dira. Ezinbesteko lana egin dute, Euskarak beti izan duelako euren beharra. Laguntzaile nekaezinak izan dira. Benetako kolektiboa beti lanerako prest, euskaltzaleek eta elkarteak ekinaren ekinez jakin dute amets bat egia bihurtzen, eta euskal oihalaren protagonista nagusi bilakatu dira. Ari bat eta haren gainean beste bat, beti ari gehiago euskararen oihala osatzen.
baina han hemen horra non agertzen zaion karratada bat. Globalizazioaren eraginpean edo taldetasuna ahulduz doa, ariak ere askatuz apurka-apurka. Bultzada eta ardura kolektiboa ahulduz doan neurrian aktibismoa ere ahultzen da, eta urratuak eta txingorrak agertzen zaizkio gure oihalari. Egoera delikatua dugun euskararen oihala, ipingaiak, adabakiak eta orratzen lanak behar ditu bere urratuak konpontzeko eta idazkia sendotzeko. Eta horretarako lan egin behar da ahalik eta artisau gehienak inplikatuz. Gizarte mugimendua, sektore publikoa, elkarteak, langileak, lagunak, senideak. Dana jarri behar dira lanean euskararen alde, gure oihalak iraun dezan gogor, bizi eta koloretsu. Euskararen egun honetan bidezkoa da gure eskerrona adieraztea, gure hizkuntzaren oihala ehuntzen eta indartzen ahalegindu diren pertsona eta erakunde guztiei. Euskara bizi berritzeko lanak ez du azkenik, eta lan horretan partaide gara danok, baina beti oinarritzat hartuta gure aurrekoek egin duten lan ikaragarria, eta jakinda baldintzak sortu behar direla etorkizunak ekarriko dituen erronka berriei ondo erantzuteko. Euskara suspertzeko lana danon ardura da, erakunde publikoena nola gizarte eragileena. Euskarak mugimendua behar du bere esentzia eta bizitasuna mantentzeko, bere argiak diztirarazi baitzan gure anistasun guztia. Euskara danuna da, hemen daudenona eta etortzeko daudenena. Beraz, aurrera egin dezagun sendo euskararen bidean. Aurreko guztiak gogoan, Abadiñoko Elizabete udalak konpromiso hauek hartzen ditu. Konpromisoa hartzen du udaleko hizkuntza ofizialen erabilera irizpideak betetzeko, errebisatzeko eta hala badagokio eguneratzeko. Konpromisoa hartzen du euskararen normalizaziorako plana errebisatzeko eta hala badagokio eguneratzeko. Eta konpromisoa hartzen du euskararen erabilera arlo guztietan sustatzen jarraitzeko. Dala diru laguntzak emanez euskaraz egiten diren ekimena eta ikastaroi, euskarazko ikastaroetarako, gidabaimena euskaraz ateratzeko eta bar. Dala euskara sustatzeko proiektua garatuz, dala euskararen normalizazioa bultzatuz. Hori izango zen, esaldi batzuk pizkate Luisek orraztu indozte, ze ulertezinek ziren euskeraz ofizialki egon ziren moduen, orduen igual oso ezberdinera, baina, más o menos gure euskerara ekarrik edaute zuen. Eskerrik asko, pasatzen gara horrengo puntura. Horrengo puntuan, azaroaren 25ko adierazpena berriz ere ekartzen dugu pleno honetara. Izan ere, aurreko plenoan, baipatu zamen, horretan Sarak, zelan testu hori adostu zen edo erabat izan batzordearen deialdian, teknikariak beste Sara bati konfusioz bidali baitzionen deialdia, eta horretaz, plenoan aipatu zen duen, zelan ez duzunez jaso ere momentuan deialdirik, berez legeak esaten dagoela eskubidea daukazula, bertan erabakitakoa bera anulazioa eskatzeko eta eskatzeko berez ere egitea batzordea termino berdinetan. Aurreko plenoan ulertu genuen, hori alean izan dabe, gai ikusita eta igual printzipioz zen dukela asmoarik igual egiteko, baina egun batzuk pasata. Bai, hartu zen erabakia infundatzeko, egun horretan hartutako erabakia, eta prozedura jarraituz berriro ere batzorde bat ditu zen, batzorde horretan gaiak landu ziren, eta hemendik aurrera nahiarak komentatuko da, zertan eratu zineten, eta... Batzordea errepikatu eta hori danok gauzela, hau bat ez onartu zen adierazpena, orduen barriro irakurriko dut. Ze berez aurreko plenoen irakurri genduna, inpugnatzerakoen balio barik egiten da. Azaroaren 25ko adierazpena, emakumeen kontrako indarkeria desagerrarazteko nazioarteko eguna dela ere. Azaroaren 25 emakumeen kontrako indarkeria desagerrarazteko nazioarteko eguna dela eta Abadiñoko udaletik irmo gaitzesten ditugu indarkeria matxistaren adierazpen guztiak, eta gure konpromisoa berresten dugu lanean jarraitzeko modu koordinatuan mugimendu feministarekin eta gizarte osoarekin. Aurten, erreparazioan jarri nahi dugu arreta. Udalak behartuta daude ez dela emakumerik biktimizatuko berriro,
eta biktimen eskubideak eta ahalduntzea izango direla neurri guztien ardatza. Udalek ardura sozial eta politikoa daukate biktimen eskubideak bermatuko dituen gizarte bat eraikitzeko. Borroka horretan funtsezkoa da emakumeen aurkako indarkeria matxista ukatzen duten diskurtsoak salatzea. Diskurtso horiek babestu eta indartu egiten dute emakumeen aurkako indarkeria, eta biktimek pairatzen duten minari erruduntasuna, babes falta eta lotza gehitzen die. Erasotzaileen ekintza justifikatu eta onartzeko diskurtsoa biren aldetik. Diskurtso horiek gezurtatuz, emakumeen aurkako indarkeria matxistaren datuek gogorarazten digute gure gizarteak badaukala oraindik arazo bat. Giza eskubideen urraketa sistematiko bat, emakumeen eta gizonen arteko desberdintasunean oinarritua, eta esparru guztietan, ekonomikoan, politikoan, kulturalean, sozialean, simbolikoan, azaleratzen dena diskriminazio eta desparekotasunaren bidez. Kontuan harturik hori guztia, Abadiñoko udaletik konpromiso hauek hartzen ditugu. Udalak eskura dituen baliabide guztiak eskaintzea indarkeria matxistatik bizirik irten diren emakumei, berreskuratu dezaten erasoen aurretik zeukaten bizimodua. Emakumeen aurkako indarkeria ukatzen edo eta gutxiesten duen erreakzio matxistei aurre egitea, herriko eragileekin elkarlanean arituz. Gizonei eta mutilei zuzendutako sentsibilizazio neurriak hartzea, egunero jasotzen dituzten mezu misoginoak, emakumeen aurkako mezu bortitzak eta berdintasunaren aurkakoak desaktibatzeko, bitarteko digitalen bidez jasotzen dituztenak barne. Eskola komunitateari eta herriari zuzendutako hezkuntza eta prestakuntza prozesuak indartzea, Abadiño Sex programaren bitartez. Sakontzen eta indartzen jarraitzea Durangaldeko indarkeria matxistaren aurkako koordinazio protokoloa. Berdintasun arloari baliabideak ematea egonkortzeko eta indartzeko emakume eta gizonen arteko berdintasunaren aldeko lanketan. Eta, gero azkeneko parafoek aipatzen dau, bertan egunien egon ziren mobilizazioetara atxikitzen dinela. Pasaute da denez. Bale, eskerrik asko. Pasatzen gara horrengo puntura. Horrengo puntuan, jartzen dagoena da, emongo dugula informazioa gai konkretu batzuk buruz. Orduan, bi gai buruz hitz egingo dugu. Batetik Rafak azalduko dau, San Blas egunari dagokionez, ganaduarekin eta horre egin beharrekoen gaia azalduko dau. Danok jakitun egoteko zein alde gobera eta alde linean San Blaseko azoka orain arteko bildu horretik eramana izateko, eta bigarrenik, nik azalduko beste nena, bale? Rafari pasako ditzen momentu honetan. Arratzaldean. Gaur egun Bizkaiko ganadute bizitan bi gaixo kutsakoak garrantzitsu edeko. IBR eta mingainu egin. IBR arnas sistemari eragitzen dutzu, eta abortatzen izanez ondorio egin larrien. Eta mingainu eginak gaixo birikoa da, eta ondorio larrienak abortatzie eta ondatze fisiko egin. Gaixonek arrizei afriketan duzte egin. Diputazioetik aldezain ditu udaletxe guztioi ohar bat jaso dugu. Zertua derrigorra dela eta ganaduen mugimendua kontrolpean eukin bidala esanez. Horregaitik, udal gobernutik, aurten ere, neurria hauek seriotasun eskudeatu behar duguzela uste dugu. Eta balitzik San Blas eta San Antonio Felizitan, ganadu kupurua jaiztie egoera hau zuzendu dute. Hau da eta beste zein egortzizien udelpena eskatzen dut. Bale, sin más, apur bat gano jakiten egoteko, azkenien nolakotan pasatzen da ez, egoela soka unaltzen da, eta gauza desberdin ikusten dugu, eta ez dugu lertzen zela egin gertatzen, eta jendiek bai zen egotzi zen batetik, eta bai herritarrek egoera hobetu lertzeko helburuaz, eta lan eginen, ganadu egizena bebai, kudatzen baldin badabe hau sokan egon izateko moduen, danentzako horretaz da. Batetik, hau zan plazera zer egin informazioetako bat, eta beste informazioa da, apur bat muntzeratzeko udal lokalen egoeraren berri, baina bai, nolabaiteko kezka eta zer egitea horrek ikusten dugun egoera horreri irtenbidea emateko. Horren, apur bat errepasatzaren, badakigu baitogina dauzela udal lokaletan, udal lokal horiek
kokatzen dira Muntzaratza osoan, eraikin baten azpiko partean, eta jatorria eraikinaren goiko partetik dator, persona pribatu baten eraikina da, eta guri eragiten dio personetan udal bezala, ezta? Horra, 2020 urte bukeratik arazoak izan ditu itoginekin, ikusten badugu datak, gutxi gara, 4 urteko trajektoria bateko egoera honek, edo arazo honek, bidean badakigu saiakera desberdinak egin izan direla egoera konpontzeko, baina hor daguna, zinetan arazo hori ez dagoen konpontuta, ezta? Eta ikusten ari gara, kalte bat ariela sortzen abain hori orokorrean, udal lokal batzuk ez daudelako egin baten parte batzuk egon beharko ziren moduan, eta bereziki lokal horien erabilera egiten duten herritarrean, ezta? Orduan, ez da egin baten beharren irtenbidea, eta orduan, heldu da momentua zein eta beste bateko neurriak hartzeko momentua heldu da. Aste honetan bertan egingo dugu azken saiakera bat, bai jabegoarekin, seguruekin eta teknikariekin epe limite batzuk jartzeko eta epe limite horren barruan itinerea topatzeko, eta horrelakorik ez baldin bada gertatzen, abainik udal bezala epaitegitara jo beharko dugu, izan ere ez dalako bat ere normala, 4 urtetan ez egotea irtenbiderik gune horretarako, ezta? Orduan, jakitun bai zinegotxik eta bai herritarrak azken finean bai bat herritar daudelako afektatuta, hori dela egoera, eta egoera ez baldin bada bideratzen epe laburrean, ondorengo urrats hori jorratuko dugula. Horrek ziren gaiak ulertzen dugulako momentu honetan, edo momentu epe labur baten, jente bastanteri eragiten dutzen gaia direla, eta horregatik agenti jakitun egoteko helburuarekin informazio egole botatzen dugu, azaltzen dugu lehen horretan. Eta, urrengo puntua, udal batzan da, dekretuen puntua, ez dakit, badagozuan zerbait zentzeko dekretuen atalean. Esatzen gara galdera eskaritara, hemen, aurreko plenoan egin ziren galdera eta eskarien arira, esan behar zenan Mikel zuk kontsulta hori izan duen faktura horrek zeren adiren eta badakigu ogasunetik eskari hori jaso dela eta erantzuna mondala bebai. Web horriaren gainean bebai komunikazio enpresari eta informatikari izan zitzaien eguneraketa bat egin behar dela. Aspaldi izan zen, baina ikusi izan dugu zelan oso horrein bide egunatu gabe dauden. Hasi dute berriz ere prozesua aldatzeko, gauza batzuk jadanik eguneratu dituzte, beste gauza batzuk oraindik falta dira eguneratzeko, baina espero dugu epe oso luzan, behintzat bainoko webgunea, udaleko webgunea eguneratuta egotea. Eta, amendik aurrera, zuek komentatzeko duzuna. Referente al tema, iba a traer 2 ruegos, pero justo ayer estuve hablando con la persona que habéis asignado para el tema de la actualización en el caso de lo que había solicitado en el pleno anterior, que era el tema que no estaba actualizada la página de los grupos municipales, más el tema de la cuantía económica que recibía cada concejal. Y se me ha dado la explicación pertinente. De antemano quiero agradecer que se haya tomado esa medida por parte vuestra y simplemente eso. Y luego, dentro de los presupuestos, también dentro de los presupuestos que se han aprobado, también comenté, esto más que nada también viene como un ruego, el tema del caso de la policía municipal. Claro, estuve buscando otra vez dentro del tema de los presupuestos que habéis aprobado y no he encontrado nada. O
sea, entonces no sé si se piensa hacer, o sea, no veo ningún renting ni nada, y pues eso, entonces no sé cómo lo vais sí sé que hay algunas partidas así individuales, no sé si es que vais a hacer un plan de estudio o qué, o entonces claro, es algo... Vale, bueno, sí, te respondo, porque es que justo estos días se está trabajando bastante, ya digamos, con más intensidad por parte de dos áreas, el mantenimiento y el aparejador, ¿no? Ya hay informes de necesidad de distintas áreas en lo referente al tema de vehículos, y en base a esos informes de necesidad ya se están adquiriendo presupuestos para diferentes equipos de servicio para tomar una decisión en el sentido de pues, bueno, a ver qué es lo más óptimo, teniendo en cuenta la cuantía económica, el mantenimiento y la gestión de los vehículos. Entonces, hay distintas fórmulas. Todavía no tenemos los datos para tomar la decisión, pero sí, o sea, si no es antes de fin de año, durante el año que viene, mediante vinculaciones, sí. O sea, hay posibilidad económica de abordar el tema y de hecho hay que abordarlo porque algunos vehículos, la verdad es que mira, están mal. vais a disculpar, esto no es si me tengo que ofender. El otro día justo estaba comprando los juguetes y compré un juguetito, o sea, es que, claro, cogí no penséis mal, simplemente es que lo traje como un símbolo más que nada, es que el coche que tenemos actualmente lo tenemos como un juguete que en cualquier momento se nos puede romper, entonces esa es la preocupación, independientemente, o sea, habrá que buscar otro tipo de vehículos también, o sea, motos eléctricas, lo que sea, porque claro, hay que valorar todo eso. Es un servicio esencial para nosotros, para generar para el pueblo de Abadiño y de verdad, pues si ya lo estáis abordando, pues agradecer la importancia que se le da a ese tipo de ruegos que se traen aquí. Entonces simplemente eso y esperemos que el año que viene pues arranquemos con ello. Vale, es que el caso. Justo con ese tema, en la segunda comisión que tuvimos de Hacienda para examinar los presupuestos, se comentó que había que hacer ese tema y se gastó un detalle mensaje de que los presupuestos no hay una pacta concreta porque todavía no se ha decidido cómo abordar esas necesidades, porque según que se decida, puede ir de inversiones o puede ir de captura de bolsillos en red y lo que quieran. Entonces, será en función de la fórmula que se plantee y dónde vamos a gastar los presupuestos. No es que por vinculaciones y demás no va a ser. Vale, eskerrik asko, Mikel. Bueno, igual, informazioa gitzaren dia etorriko da komertzial bat azaltzera formula desberdinak vehikula, osea, bilbaio erresteko eta hori zer. Mira, zer goi egoitzera azaltzera. Eso es una línea. Hori da, bai. Se están trabajando otras líneas, pone Gorka la gente primera. Vale. Eskerrik asko, bai, gauza batzuk badeko guz. Bata izango zen, gaurko plenoko laugarren puntuaren harira, gai batzuen gaineko informazioa dela eta guk eskaintzen dugu informazio hau, zaula esperizatu eta gero mutxatzeko lokalena, baina eskertuko genuken faltan botatzen dugu informazio hori batzordeetan esaten. Eta nahi zen ez gero plenoan azaldu, behintzat bi puntu horrek azaltzea gai horren. Emango dugu kontu, bi gai honen inguruan. Zilazta etortzen gara hona plenora eta azkenean ezakik guztien buruz ingo dugun dela, eta hori faltan botatzen dugu. Guretzako batzordeetan informatu ezkero, baina horretako dauz batzorde ezberdinek, amilu batzorde. Uste baduzu, plenoetan esan beharko zuela, agertzea bi punto edo hiru edo lan harratu. Hori alde batetik. Gero, beste alde batetik, euskararen inguruan, gabez ikusten tamalez, sare sozialetan, txarto publikatzen dabilela udala. Irakurriko dut, aber zelan ulertzen duzuen. Erosketa bonuen kanpainaren zabalik dabiz ere. Hau da titularra, Abadiñoko udalak publikatu dauena euskeraz. Eta txarto dago idatzita. Eta ez duguna ulertzen da,
komunikazio kontraturako euskarako C2 profila eskatzea, hau da, nivel altua, eta gero horrelako gauzak publikatzea, blogaren izenean. Hori, guetako neko tamalgarria edo halako akatzak ikutzia. Nik ez dut ulertzen zelan C2 profileko pertsona batek gauzelan gidatzen da. Kontratuaren arabera, pertsona hori izan behar da, idazten dagoena eta publikatzen da. Eskatzen duguna da, akatza hauekin esko eta bentzet, publikazioen dut. Bestela kontratua esen beteko, eta gogoratu izun bat jada badukala enpresa honek. Beste gai baten inguruan, baina. Gure ustez, kontratua ez da betetzen. Eta hori, berraztertzea eskatzen du. Hau izango zen, beste bat, honen arira, badakigu dala beste enpresa bat, baina hizkuntza inklusiboaren da. Horrein jarretzen dugu, hizkuntza inklusiboa bete barik. Ondara aste batzu dira komenten duten, zelan akatz batzuk ikusi noen zain, eta titularra zuzendu zen. Baina, ondara egun batzuk, partaidetzako web horrian, eta nola boskatu, eta zelan boskatu, nork eta guzti hori agertzen dena, horretik ez da betetzen, adibidez, ciudadanos agertzen da, usuarios agertzen da. Baita beste nota baten, ohar baten, alkartasun kanpainako notan agertzen da, los residentes. Danak mutilak, gizonezkoak, ematen dago emakumezkoak ezin dabela parte hartu. Hau da, hizkuntza inklusiboa ez da betetzen. Eskatzen duguna da, onerako akatzekin, udalak ezin dau, hemendik inera bez publikatu albistean. Erraztertzea eta edozer gauza publikatzen dena, ondo idaztean horretela. Bai euskeraz eta baita hizkuntza inklusiboan inguruan. Beste gauza bat, webgunearen inguruan, berretan, horrendik datu batzuk eguneratu barik dauzela eta bat eta beste. Justo gaur goizean begira, hor dela urtebi, horreko legegintzaldean gardentasun portal bat sortu genuen. Eta hor hainbat informazio ipini genuen. Gardentasun letea, betearazteko eta herritarrei informazio ahalik eta zorrotzena udalaren partetik jakinarazteko. Eta konturatu gara, portal hori ez dala ikutu behin. Urte. Bertan agertzen diesen datuek, adibidez, informe de estabilidad presupuestaria, 2022koa da, información económica, financiera y presupuestaria 2022koa da, elkartei emandako diru laguntzak 2022koa dira. Sartzen bagara, eta orain ordenagailuarekin gauza batzuk, ikusi galdu. Abainuko udaleko webgunera sartzen bagara, hor ikusten dugu gardentasun portala dagoela, eta hor dagoen informazio guztia, dana dago ikutuarik eta 2022ko horrekortu, eta danak garatzen dira 2022koak, informe danak. Ez dakit, ezaien konturatu portal hori existitzen dela, edo zebaitik, baina ez da ikutu urte bizen, ez da ikutu. Eta gardentasunari buruz, abiz horretan. Eskatzen duguna da, transparencia. Información institucional y organizativa, información jurídica normativa. Hor, hainbat informazioa dago, ez da bazetan eguneratu behar. Baina, adibidez, lehen komentatu da, la información económica, financiera y presupuestaria. Hori, ikutu ez da. Urte diku da. Presupuestos del Ayuntamiento con descripción de las principales
principales partidas presupuestarias 2022. Modificaciones presupuestarias aprobadas por el Pleno Municipal frente al Gobierno, alcalde o concejal delegado 2022. Cuentas anuales, cuenta general del Ayuntamiento, balance, cuenta de resultado económico, patrimonio, memoria, liquidación del presupuesto 2022. La liquidación del presupuesto 2022. Informes de estabilidad presupuestaria emitidos por la Autoridad Independiente de Responsabilidad Fiscal 2022. Informes trimestrales relativos a las medidas de lucha contra la morosidad en las operaciones comerciales de pago a proveedores 2022. Begionez ikusten dugu, lehen komentu duzune, webgunea eguneratzen joatea eta zailtasunak agertu direzela eta hori ondo da, baina horretaz aparte, ez dakit jakitun gainetan, baina gardentasun portal bat da, transparentzia gardentasun ekintzen dagoen lekuan klikatu eskero, agertzen da beste portal bat, eta hor sortu zen, Bizkaitekin batera, beste enpresa bat kontratatu aurreko egintzaldian hemen lan egiteko, eta helburua esan, gardentasunez jokatzea. Eta hori eskatzen dugu, gardentasunez jokatzea aurrerantzen. Eta gero, azkeneko puntua, eskakizun bezala, eskatzen dugu 2024 urtean komunikabideei eman jaken diru kopurua, desglosatuta. Eta baita ere eskatzen dugu 2025ean zer aurreikuspen dagoen komunikabide bakoitzei emateko diru laguntza edo ematen jaken dirua. Horretxe diez gure eskakizunak edo erreduak. Vale, eskerrik asko, dago erantzuteko. Esan duzu zen egunerak eta guzti horrek noski inberko guzula, jasotzen dugu, eta guztan dugu egun hori eguneratzen gabiz, transparentzia portal hori bai, elikatu beharko dugu informazio eguneratuarekin, orduan hori, eskerrik asko esategatik berriro, eta honetan hartuko dugu. Eta gero, bestetik, zengo galeko duzuna, Euskerako dago, euskerako akatsa. Bai. Euskerako publikazioak. Nengo bi puntutan ere bai, aztertu beharko dugu gara, etxein beharko dugu batetik komunikazio enpresarekin, akatsa horregatik, eta bestetik kontu partatzaile guratzen da zen enpresarekin ere bai, hainbat aldetan gola desberdinak eman direlako, eta ikusi beharko dugu nola guratzen da, kontrataziotik hori. Vale, eta beno, azkeneko esan duzuna ere bai, orain arte moduan, nahi duzun moduan, nahi duzu eskari eta dedazeko jatzu, nahi justu ariketa hori ondala egitzi dugu eskatu den informazio hori, eta nahiko errezen egongo dutzu, zaila badaki egon dute, así que, vale. Vale, eskerrik asko den hori, uste dugu, ez da badago lako gauza berezik edo zoikorik 2024ko azkeneko udalatze izan dago. Orduan, besterik barik, ondo pasako urte bukaera, horretu hasi urte eta,